Egunon guztiei, muy buenos días a todos. Berriro gatoz panteio honetara 1936ko kolpearen ondoren gure lurra astindu zuen garpiketa politiko basatiaren biktima guztiak hartzen dituzten pantoira. Lurpetik atera eta oraindik identifikatu ez direnak eta baita familiek hemen geratzea erabaki duten identifikatutako biktima batzuen ere. Duela urtebete pasatxo inauguratu genuen Nafarroko gobernuak eta Iruñeko udalak partekatzen dugun gune hau. Gaur Ramon Bengarai, Dionisio Gutierrez eta Epifanio Soro gorpuzkiak haien zenidei ematera gatoz. 2 hilabeteko aldearekin hil zituzten hirurak. Ramon eta Dionisio duela urtebete inguru desobiratu zituzten Gezalasko Muñainen berriz Epifanio 1022an atera zuten Berriozarko hilerrian, baina duela hilabete batzuk arte ez genituen haren zenidea aurkitu. Eutsi egingo diogu, memoria politiketan hainbat arrisku eta mehatxu dauden arren, iraganarekin kritiko den memoria baten alde lan egiten jarraituko dugu, oraina eta etorkizuna eraikitzeko tresna izan dadin. Eskerrik asko, muchas gracias. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.